duela urtebete. Judimendi auzo eskolan amets egiten genuen, eta ikasturte honetan amets hori errealitate bihurtzen hasi da. D ereduko 2 urteko gela ireki da. Eta gure eskolaren aldeko apostua egin duzue. Judimendi eskola familia bat da eta elkar zaintzen dugu guztiok. Gure harremanak estuak dira, sare sendo bat sortuz. Horri esker, aurrei eskaintzen zaien arreta pertsonalizatuagoa da. Espazio gozoak sortzen saiatzen gara. Eskola publikoa eta euskalduna, aniztasunak aberasten gaitu. Ikasleen beharretara begira, metodologia desberdinak erabiltzen ditugu. Ilusioz bizi dugu eman dugun pausua, eta pozik gaude eraldaketaren lekuko izateagatik. Harro sentitzen gara eta komunitate guztiaren babesa sentitzen dugu. Honetan dena errazagoa bihurtzen da. Gure patio honek eta ondoan dakagun parke handi honek naturara gerturarazten gaitu eta aukera aparta ematen diogu. Ahalegin handiak egiten ari gara, ikasle guztien eskubideak bermatuko dituen hezkuntza proiektua eraikitzeko. Guk ere, gure txikiekin auzoa eraikitzen lagundu nahi dugu. Hemen, Judimendin hasi, hezi eta bizitzeko. Aukeratu auzoa. Eta umeak ze gustora datozen ikastolara, baietza maio. Euskaratik eta euskaraz, auzoko Euskal Eskola Publikoaren aldeko apostua egiten dugu. Animatu zuek ere. Eman aukera auzak eskolari. Ekin elkarrekin!